Ariketa hau zertxo baita ezberdina, baina oinarrizko ideiak berdin-berdinak. Kasu honetan, gure komunikazio zelula daukagu konektatuta, bobinarekin beti bezala, iturri batekin, baina hau motor bat bezala konfiguratuta. Eta ematen diguten tensioa eta abiaduraren arteko erlazioa eta pare eta intensitatearen arteko erlazioa. Beraz, hori lotu dizkigute motorraren eta gure ezaugarrien gauzak balioak. Ea esaten digute, bat zieten gailuen S bat eta S bi komutazioa lortzeko, parea izateko 200 newton metrokoa. Vale, parea nahi badegu 200 newton metro, orduen intensitatea hemendik aterako dugu. Hogei. Hogei amperrekin lortu behar dugu 200. Estaletik esaten digute abiaduran, motoraren abiaduraren entzat, baukagula tensioa, hogeita lau. Abiadura honek eman behar dugu hemen hogeita lau voltio. Beraz, guretzat, ariketa egiteko hemen hogeita lau voltio ditugu, bobinaren balioa badaukagu, eta helburua izan behar dira hogei amper horiek lortzea. Bale, esaten dut, batzi S bat hasieran pare nulua baldin bada, eta S bat nola izan beharko den, elegatzeko pare hortara, eta nola egon kortu. Bale, diseinatu kizkurdura bizateko, plus minus euneko bosta. Orduen, helburua baldin badira, hogei amper, plus minus euneko bosta da, voltio bat gora eta voltio bat bera. Euneko amarra da, bi voltio beraz, hogeita bat eta meretzi arteko kizkurdura, intensitatearen ikuspegitik. Eta azkenean hau justifikatzen, beraz. Hasi zen. Orduan, hemen hau bi guretzat hogeita lau voltio direla esan dugu. Eta helburua izan behar da, 200 newton metro, orduen helburua izan behar da, IL guretzat, hogei amper izatea. Gauza da, kizkurdura baldin bada, hogeita seiz, kizkurdura baldin bada hau, hogeita bat, eta meretzi artean aritu beharko da. Diseinatu beharko dugu, hause, diseinatu beharko dugu, denboran, etengailuen denborak, hemen IL irudikatzen badegu, eta zer badute hasierako parea dela hau, guk nahi dugu, hause igotzea, noraino? Ba, esan bezala, nahi dugu egonkortzea hogeita bat, eta emeritzi artean batez bestekoa izateko hogei. Hogeita bat, eta gero iztea zertxo bait, 2 amper, egotzea, hause nahi dugu. Diseinu egin beharko genuke, eta diseinu hau da denbora hauek kalkulatzea. Lehen da bizikoa hau, T1, T2 eta T3. Eta gero hauek errepikatuko ziren, T2, T3 eta hori. Hogeita bat, eta gero jeitxiko zen emeretzi arte, erdian hogei nahi ditugulako, hogei amper. Bale, hoxe da diseinatzea nahi duguna. Diseinatzea da denbora hauek kalkulatzea. Orduan, ematen dizkigute balio guztiak, beraz, hoxe, bat zibieten gailuen komutazioa lortzeko, bale, T bat kalkulatzeko, pues grafikoki marko genuke. Hau zati hau, osea, hau badakigu dela hogeita bat amper zati T bat, grafikoki, berdin bobinan gertatzen dena, bobinaren tensioa zati L, hori da intensitatearen aldaketa edo malda. Beraz, S bat, itxi beharko dugu hemen, S bat, on, hori da, eta tensio izan bereko 228 keno gita lau, bobinan, keno gita lau, dela hogeita lau voltio, zati miliamper hori, milientri hori, eta hemendik T bat, niri atera zait, ia 0,8 bot milisegundo. 0,8 bost milisegundo. Denbora hori utzi beharko dugu S bat itxita ilegatzeko eta bat amperreta. Eta orain hor egon kortzeko gora eta bera eta kizkurdura honekin T2 eta T3 kalkulatu beharko ditugu. Orduen hemen T2 kalkulatzeko berdin egin beharko du. Intensitate erorketa hau zenbat da? 2 amper. Eta malda da 2 amper zati T2, hau da, 2 amper zati T2, grafikoki berdin bobinan gertatzen dena, bobinaren tensioa da, hau, S bat off dagoenean, eta bitxita, tensioa da 0 eta meno gita lau, minus olo gita lau, baina nik dena positiboa egiten dut, jakintan negatiboa dela malda, Hogeita lau hori oso zakarra geratu zait, hogeita lau zati milienrio bat, eta hemendik T2 niri atera zait, laro gita iru mikrosegundo, izan berko da denbora hau, izteko bien perroiek, S bat irekita dagoen, eta horren berri sistema dugu 2 amper horiek igotzeko, malda hau izango zen 2, hau dira 2 amper zati T3, grafikoki malda hori, eta bomina zera dira gertatzen hemen, hemen berdina. Bominaren tensioa da, 48 abitsita golako keno gita lau, 48 keno gita lau, zati milienri bat, eta hemendik niri atera zaite iru berdin, laro gita iru mikrosegundo, berriz, logiko, mikrosegundo, zer intensi diferentzia berdina da, positibo eta negatibo, eta uste eta hoxe dela, diseinatu dugu eskatzen digutena. Bale, justifikatu posible dela motorrak geldi eraztea, pare negatiboa
potentzia bihurgailu honekin. Claro, intensitate hau negatiboa baldin bada, aruntz, pare negatiboan gabiltza lortzen, eta motorra frenatu dezakegu, gelditu dezakegu. Nola egin dezakegu hori? Ba, S2 denbora gehiago mantenduz itxita, hoxe egingo bagenu, intensitate negatiboetara ailegatzen gea, eta pare negatiboa gabiltza lortzen. Pare negatiboak ere bai. Beraz, motorra gelditu dezakegu. S2 denbora gehiago itxita mantenduz. Beraz, ok, bai, posible da, eta hori egin beharko genuke. S2 on denbora gehiago, eta intensitate negatiboetara ailegatu, pare negatiboa izateko. Hori izango zaren erantzuna.